Bai ez dakiz zein, YouTubeen jarraitzaile gehiago lortzeko. Ba, modan dauena, Kilometro zero, slow food... Ba ez da idea txarra. Kaixo, ongi etorri nere sukaldera. Gaur bertako osagaisekin preparatutako plater bat ikera goiaz. Badakitzue, emon like eta suskribio nere kanalera. Kilometro zero, nere etxetik 100 metrora. Hori da benetako kilometro zero. Hemen bertako eskurrak, omega-3 aberatzak eta fibra askokin, komunera fateko onenak. Slow food, hori da nere filosofia. Poliki-poliki, prisa barik. Etxo prohibiu eta goroldixa batzeia, Igualdok! Orbelan esentzia, goroldixan proteina vegetala eta gainera veganua eta gluten baia. Osagaixak, udazkeneko hosto eta koloriak, bertako eskurrak, goroldixa, fresko-freskua, berde bizixa, kipulia eta beherakatza, zazpi gaitzen kontrakoa. Eta platera borobilketako dultze piti bat sartuko xau. Hortarako, platanu egokixa. Baina hoi ez toke mengua. Hostia, egixaok. Neri, sugelduan indiako sukaldaritza guztairixat. Txup-txup, slow food. Hau geho moztu, Horrek itxura eskaxaxakok? Egonei, tranqui. Eta hemen dakotzue gure gaurko plater ederra. Kilometro zero. Moztu, hau txokateik, Ta hoi ze? Hoi, holagotan Amazon. Ama! Egun ama, ze karri ostazu? Ole askua, kurrixekin. Emun like. Te gusto. Dame like, dame like, dame like, dame like, dame like, dame like, dame like. Dame like, dame like, dame like, dame like, dame like, dame like.